Bira, Agus. Hau da izasko nandu eza. Hau da izasko. Izasko, zelan? Egunon osongi? Egunon, Ze ordu, zer da hau? Goizean, goiz. Hombre, goiz teki behar ongi azteko, bai. Bera da Lakuntzako Pertza Elkarteko lehendakaria. Eta Lakuntzako Pertza Elkartea arduratzen da egun hau antolatzeaz. Ez da izaz? Hola, bai. Urte askotako? Urte askotako, iso da. Bueno. Garai batien, erromeri dantzaketa, depekatuta men zeuden, eta ja 1756 Lakuntzarroi man menziubien baimena San Miela itzotzeko, romeri jeieko, eta hori, eta orduen zen asulbizio festa hola, ez? Nolabait bekatubek parkatzeko ekintza bat. Eta Aralarko herri ezberdinek itzotzen zien egun ezberdinetan, festa hori eiteko. Baina gerra garaien buketu zen horrekin, eta, bueno, 1963-64 sortu zen elkarte, eta orduen hasi zien berriz nolabait festa hau berreskuratzen gaur egun ezagutzen duen moduen. Eta esan duzunez, lehen beste izen batekin ezagutzen zen festa, eta gero 1967 urtean edo aldatzen zaio izena. Hori zer dela eta? Hor badekau Lakuntzarrok historia zar bat, batek dekin nundek helduen oez, baina, bueno, asulbizio egun hortan, antza, Aralarko herri ezberdinek itzotzen zien San Miela, eta bakoitzek biharren puska ogosari ematen zuen. Baina Lakuntzarron ohiture zen, bezperan, elkarrekin tripotak prestatu, eta orduen itzotzen zen. Eta holako batien, saten du bienez, ez tekite, hori, maldan gora zio zela, astu oztopatu, hankazgoa joan, ez digit, astu ematen zuena honor, baina tripotak, menditik bera joan zela, hori da, pertzatik bota, eta orduen, guarteko errotai iman ziola begien, hor badaude, hori. Baina, orduen garai hartan jende askok inguruko antza Lakuntza ezagune zen pertzangatik. Eta jendiek, inguruko jendiek, eta ez ingurukoek bakarrik, haitek esaten du Iruinen lanien ziola, esaten ziobela, nongo eza Lakuntza, Lakuntzako pertzako, orduen parra iten zio bien Lakuntzarroi, iten zio bien historio horrengatik. Eta orduen, gaztiek elkartie sortu zubien, esan zuen, ze izen jarriko diau, Lakuntzako pertza elkartie, hemen dekau, izena jarri zio bien, eta egin zubien gauzetako, lehendabiziko gauzetako bat izen duzen, festa hau berreskuratu eta izena hola jarri zio bien Lakuntzako pertza eguna. Eta astoaz aparte, ze ikusi aldugu gaurko egunez hemen? Bueno, orain ja beleixe hasiko ga jendie biltzen, elkarte inguruben, eta goizeko 6 hasiko gaia San Miela joaten. Eta hor Ara, hau da, 6:15 gutxi. Jendea enteratzeko. Ixartu naiz. Hori da jendea enteratzeko, eta bilduko gara denak Lakuntzako Pertza elkartea. Venga, bagoazen herritarrekin bilduko gara. Venga, ale. Potente, zizela.